Kaixo, gaur ikusiko dugu nola garbitu gure ikastaroa, ikasturte amaieran, garbiketak egitea, gero datorren ikasturtean, zerotik hasteko. Bai ikasleak, bai ikasleek entregatu dituzten lanak, foroetako kontuak, eta bar, nola garbitu. Bueno, oazen bai ikustea. Gure ikastaroan gaudela, ikusiko dugu ze partaide dauzkagun, hemen bi partaide bakarri dauzkagu, eta nahi dugu ikasle hauek kendu, gero datorren ikasturtean berriak sartzeko. Bueno, joan behar dudana da, gehiago, ikastaroaren berrerabilpena, eta hemen aukeratuko dut berrabiaratzi. Hemen honek esan nahi duena da aurten egindako gauzak ezabatu eta egitura berdinarekin eta irakaslea sartutako eduki eta tazak berdina geldituko dira, baino ikasleen entregak eta ezabatuko dira. Hemen daukagu aukeratu lehenetsiak. Ezabatu ekitaldiak, ezabatu har guztiak, jarri dezakegu ezabatu iruzkinak ere, baina lehenetsiak nik uste dut nahiko egokiak direla, kalifikazioak, taldeak utziko ditugu, agian datorren ikasturtean berdinak izango ditugu, edo ez, nahi baduzu ezabatu, eta foroko ekarpenak ere. Bale, orduan, berrabiarazi ikastaroan. Onartu, orain joaten banaiz, partaideetara ikusten duzue, irakaslea bakarrik gelditzen dela. Eta garbi dago ikastaroa. Kohorten bidez automatikoki matrikulatu ditugunean ez berdina da. Adibidez, ikastaro honetan, nik kohorten bidez matrikulatu ditut, ikasle pila badauzkat, eta egingo banu berdina, berrerabiltzeko ikastaroa, ikastaroen berrerabilpena, berrabiarazi, aukeratu lehenetsia, eta berrabiarazi. Bale. Egin dut. Joaten naiz partaideetara berdina jarraitzen dute. Ikasleak ez dizkit ezabatu. Orduan zer esan nahi du honek? Hau, automatikoki kohortea eta nire ikastaroko talde bat elkartuta daudenez, ikastaroko taldea elikatzen denez administrariak egin duen kohortean taldekatze mota horretan, jarraitzen dute ikasleak. Ni joaten naiz matrikulazio motara, matrikulazio metodoa, ikusten duzue, batxi bat ako ikasleak, administrariak sortutako talde hori sartuta daukadala. Orduan, jarraitzen dute matrikula dute egoten. Nik aukendu dezaket eta listo. Baina, nik datorren urtean klase honi bat ari eman behar badiot, ez du merezik kentzea. Zergatik? Administrariak kohorte honetako partaideak aldatuko dituelako. Datorren urtean egongo diren ikasleak sartuko ditu berriak, bat kohorte honetan, eta automatikoki matrikulatuta geldituko zaizkit. Orduan, nik utziko nuke horrelaxe, baldin eta batakoei eman behar badiet, eta ikastaroa erabili behar badut. Eta bestela esan dakoa, ezabatu eta joango dira danak. Eta horrela, ikastaroa garbi-garbi daukagu. Datorren ikasturtean, hasteko zerotik. Ea baliogarria zaizuen,